zuen, onartzen dituen etxien zati bat, eta beste batzuk, beste etxe baten sartzen eta, nagola, han egon ginen, etxe hori etxean, nire etxean, nire etxean, zazpi lagun, eta bestean, amaika, mala ginen, ardune zazpita, ez, eurak, betiko rutina lanik gabe, balundroko zera, eta nila nahi ginen, zerak Argelian ziren, negoziaketak edo hitz egiten ari ziren gobernu aldetik eta irakundearekin, eta apurtu zanien negoziaketak edo apurtu zanien, orduan barko zuten rebantxismo hori, ez? Gu beti guzti du garela, esan da bezala moneda de cambio, ez? O moneda de cambio o peones en un tablero. Orduan, hartu zuten da ginen dano deportatuta, ez deportatu, badaz beste batzuk ere, Xebarrok ez dago zan, baina baita ere da deportatu Jose Mari Argelian zau, beste batzuk ere bai, beste kide batzuk ere bai, orduan batzuk 4,5 bihar zituzten Republika Dominikana, Antxon, Beren, Makarios, Eio, Manu eta Angel izan dut, eta 5 bihar zituzten Republika Dominikana. Beste 6 o 7 bihar zituzten, bitartean Jose Mari, bihar zituzten Cabo Verde. Eta gu 11 bihardu sartu ginen Venezuela. Aeroportuen abioi militarra, Herkules bat, zagoen espainola, eta ikusi nien hori esan genuen ez goi izan ez. Espainolekin ez goi izan. Orduan, Argeliarra, delegazio Argeliarra bat etortzazen gurekin, abioian, ero bestela ez ginela mugitzen. Erabaki zuten baietza, delegazioa